Lehen esan dudan bezala azkenian bertan bera ostean San Andres azokan eta datorren asteartean egin behar ditugun edo antolatuta neuzkan aktibidade guztiak bertan bera ostea erabaki dugu. Atzo arratsaldean hartu genuen erabakisa. Orain dela hilabete bat ondo ginen edo datuak onak ziren, baina orain ez da hori egoera daukagun egoera. Orduan hau da erabakizea eta espero dugu nolabait daukagun egoera bideratzea eta datuak jaistea. Nahiz eta segurtasun neurriak eraman, pilaketak saihesteko eta oso zaila izango zela azoka bat antolatzen badu, ezta? Orduan, erabaki genuena da segurtasuna bermatu behar dugu. Gure ardura da, bai udalak bertan aktibidade guztiak bertan bera ustean erabaki du. Azaroaren 25an kondizioan dago bertso jaialdia eta ekitaldi hori aurrera eramango dugula. Egisa da, tabernak, jatetxeak, soziedadeak eta martxan egongo direla. Ez dakit Eusko Jaurlaritzak zer izango duen ala ez, datozen egunetan, ez dakit, baina hori errealitate bat da, tabernak eta martxan egongo direla, eta beraz, eman behar dudan mezua da, biztanleri guztiari, mesedez kontuz ibiltzea, maskarilla erabiltzea, eta koronavirusa guztion arazoa dela, eta erantzukizun askorekin ibili behar dela, eta kontuz ibili behar dela datozen egunetan.